Tabernetan 18 urtetik gorakoei ligatzeko karneta eskatuko zaie. Argi gutxi dagoen diskoteka bateko intersekzio batean mutiloa dago. Zer esango zenioke berarekin ligateko? A. Engo aldeueo. B. Estudiatu edo lana egiten duzu. C. Zerbait hartzera gonbidatuko nauzu? Kaixo. Ikasi hola naitezu? Honekin dugarren akatsa duzu. Zuzki edaria barran eta segi aurreko atetik. Zergatik? Intersekziora ondo iritsi zara, baina sareran du behin duzu. Askotan ezaten dizuet, praktikoa gainitzeko klaseak hartu behar dira. Koderriakon baten ditek ez dute baten laguntzen. Nire zakila arrantza ditartu ezperen logotazioen kobartu da guztu, harakateko dituzien. Utziko bata eta paetan kontra jarri. Demo zaudeten izan. Sustu arekin, baina... No, ondo. Bai. Ligatzeko karneta? Zakarra gizatu zara. Karneta atera eta esperientzia duzuela uste duzue, eta jotziti pare bat ikusi orduko, itxutu egiten zarete. Alege berriarekin, falta larria dau, hombre, baina... Ez hombre eta ez gizon. Ertzain, edo, agente. Agente, ez da hain larria izan. Normalen ez dut arakorik egiten. Ja, eta justu, gau, darun bat gauean, taberna guztietan gaudela jakin da. Ba, 102 euro, eta los puentes de Madison iroatu beharra. Los puentes de Madison ez, zer ez.